Kreatorren ezin da euskaraz ondo irakurri. Ikusi zelan irakurtzen duen. Kaixo, nire izena Agurtxane da eta momentu honetan lan egiten ari naiz. Hori dela eta truko bat erakutsiko dizuet testua euskaraz entzuteko. Horretarako erabiliko dugu grabagailua. Grabagailua ematen badiogu, aukera izango dugu gure ahotsa txertatzeko. Kaixo, nire izena Agurtxane da eta momentu honetan lan egiten ari naiz. Hori, amaitu dut eta ikusiko dugu ikono hau agertzen dela hemen. Hau jartzen badugu eskina honetan eta orain ikasleak ikusten badu testua hemen emanda, entzungo luke testua. Kaixo, nire izena Agurtxane da eta momentu honetan lan egiten ari naiz. Batzuk nahi dute audio botoia ez erakutsi. Orduan horretarako egin alduguna da audio botoia handitu, justo testuaren lekuan egoteko, eta gero hemen informazioaren atala audio aukeratute izan da, eman aldiogu invisible al leer. Horrela, eskutatuta agertuko da, eta irakurtzerakoan bakarrik testua ikusiko da. Eta klik egiten badugu gainean, kaixo, nire izena Agurtxane da eta momentu honetan lan egiten ari naiz. Ez da ikusten ikonoa, baina entzuten da. Hori da guztia.